bat ematia, beti baserritar bezala beti izaten zate hor. Eta, gure handan gehien egiten dugu, eta, aurten zua itokau zaizue. Eta, behintzat, eskerrak ematea, besteik ez. Bueno, bide esker. Eta dago Nik hori ez kotxinea amaten. Ez, baina behar du ari, Cuando una mesa quedó con el culo al aire. Qué descojo. Ez altzen du nortzi sentitzen. Ez ba. Bai, nola da? Maurizio!
bestaldean, no? Atzo sartzen alderen jo maizia bezala, eh? Hoi dio.